Arratsaldeon eta ongi etorri magazinera, gaurkoan gurekin izango ditugu alde batetik Patxi Urrutia eta bestetik kaotiko musika taldekidea den Xabi Aldaz. Eta orain has gaitezen betiko edukiekin. Gaur 2022ko martxoaren 7 da, ikus ditzagun zeintzuk diren gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean, baina 1876. Urtean, Alexander Graham Bellek telefonoa patentatu zuen. Urte batzuk beranduago, 1976an, Manuel Fraga ministroa Palomaresek hondartzan bainatu zen, estatubatuar bomba H bat erori zen tokian erradiaziorik ez zegoela frogatu nahian. Egun berean, baina 1972. Urtean, Vicente Enrique Itarancon kardinala izendatu zuten Espainiako gotzainen konferentziaren presidente. Bukatzeko gaur bezalako egun batean, baina 1989. Urtean, Stanley Kubrick zinemagilea hil zen. Eta orain ikus ditzagun gaurko albisteen lerroburuak. Nafarroak seroprebalentziari buruzko azterketa propioa egingo du herritarrek koronavirusaren aurrean duten immunitate maila neurtzeko. Ollo Kontseilariak Europako balio demokratikoak indartzeko beharra defendatu du hirien eta eskualden Europako 9. goi bileran. Nafarroko gobernuak eta gobernuz kanpoko erakunden koordinatzaileak gomendiak eman dituzte laguntza humanitaria Ukrainiara bideratzeko. Zangoza eta Pirinioak despopulatzeko joerari buelta eman zaio azken urtean. Lehendakariak nabarmendutu garrantzitsua dela aurren iritzia eta parte hartzea kontuan izatea legeak eta politika publikoak egiteko. Nafarroko gobernuak sendotu egin ditu emakumeen aurkako indarkeriaren biktimei arreta osoa emateko baliabideak. 30 langabetu arategian eta ostalaritzan trebatzen ari dira enplegurako Nafar Lansaren programa baten bidez Dantxarineako Peio Bentan. Nafarroko gobernuak elizak inmatrikulatutako 2952 ondasunen zerrenda argitaratu du bere webgunean. Hemen da berriz ere Sanferminetako kartela aukeratzeko lehiaketa 6.000 euroko sariarekin. Nafarroko liburutegiak bat egingo du, martxoak 8. ospakizunarekin jarduera programa zabal batekin. Apirilaren 30. amaituko da epea Iruña hiria 16. nazioarteko poesia sarirako lanak aurkezteko. Irrizikloa, umorea eta komedia protagonista dituzten formatu txikiko euskarazko 5 obra eskainiko ditu apirilaren 9. bitarte. Nafarroko Antzerkien Eskolan. Eta orain errepasatu dezagun aste honetako agenda. Martxoaren 9. asteazkena, irrizikloa 2022ari dagokion antzerkia ikusgai Gu Primer Nafarroako Antzerki Eskolan arratsaldeko 7. Martxoaren 11. ostirala, berdintasun lantegia eskainiko da Mendillorriko Zibiboxean arratsaldeko 7:00 9:00. Horretaz gain martxoaren 12. larunbata Sormen lantegiak familiartean, Iturramako Zibiboxean goizeko 11:00 eguerdiko ordubatak arte. Egun berdinan, baina eguerdiko 12:30 ordubatak terdiak arte, berdintasun lantegia eskainiko da Juslarrotxako Zibiboxean. Eta bukatzeko larunbatean ere, baina arratsaldeko 6:30 7:30 Titeres txontxongiloak Mendillorriko Zibiboxean. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak dioenez, Iruñerria eta Sakana dira pandemia gehien pairatu duten guneak. Eta honen azpian argazki batek lagunduta, horrela dio gorriz azpimarratutako lerroburuak. Heriotzaren korredorea, Errusiaren eta Ukrainaren arteko gerrari erreferentzia eginez. Bestalde, egunkariak jakinarazi du energia komunitateak 30% arte aurreztu duela argiaren fakturan. Horretaz gain, nabarmendu du, Casadoren erorketak zalantzan jarri duela Ana Beltranen papera Feijóoren pepean.
Bestalde, azalaren beheko aldean egunkariak horiz azpimarratutako lerroburuetako lehenengoak horrela dio. Zarrantz eta Alkoazen garaipenak Galartraileko 7. edizioan. Eta bigarrenak ordea horrela dio. Arrasateren plan perfektua. 3. bukatzeko horrela dio. Emakumeen futbola amekin. Orain Diario de Navarrara pasako gara. Argazki handi batek lagunduta lerroburu nagusienak dioenez, Ukrainako lehen su-etenak porrot egin du eta milaka zibil harrapatuta utzi ditu. Eta honen azpian egunkariak azpimarratu du Kiebek Moskuri leporatu diola Mariupoleko biztanleria zibilaren ebakuazioa galaraztea. Ondoan gorriz nabarmendu du Nafarroan bizi diren ukrainarren 71% emakumeak direla eta etxeko edo egoitzako zerbitzuan daudela. Eta horretaz gain Inditexek jarduera eten duela Errusian eta 500 denda baino gehiago itxi dituela jakinarazi du Diario de Navarrak. Honen azpian argazki batek lagunduta Osasunaren partidari buruz festa sadarren idatzi du egunkariak. Eta bukatzeko azkenekoak dioenez, Nafarrek berriro gozatu dute Javieradarekin. Gararekin jarraituko dugu orain. Lerroburu nagusiak dioenez Mariupolek etxituta jarraitzen du. Lerroburu nagusiak dioenez Mariupolek esituta jarraitzen du Ukrainako exodoak etenik ez duen bitartean. Ondoan Albert Nahiaren analisiaren izenburuak horrela dio. Turkiak fosforoa itxi du. Horretaz gain egunkariak azpimarratu du Nabarnizek elkartasuna adierazi diola Pablo González bizilagunari. Azpian argazki batek lagunduta horrela dio urrengo lerroburuak. Lilatoiak Donostiako kaleak hartu ditu berriz jai eta aldarri giroan. Bestalde egunkariak H. Arregui musikariaren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Delirium Trimensen parte izatea opari bat da. Ondoan, Oian Elarretxearen erreportaje baten izenburuak horrela dio. Musukoa eta hizkuntzaz jabetza nola bateratzen diren. Horretaz gain Garak azpimarratu du Iban Kolona Korsikako prozesuaren aurkako erasolarria jendetzak salatu duela. Bestalde, Iker Bizkarbuenagaren erreportaje baten izenburuak horrela dio. Mugak blindatzea krisi klimatikoari aurre egitea baino negozio hobea da. Eta bukatzeko egunkariak Zigor Etxebarriaren aipua nabarmendu du eta horrela dio. Lortu dugunaren gakoa publikoa izan da. Euskal Herria irratia bukatzeko. Lerroburu nagusienak dioenez martxoaren 8ko protestetan parte hartzera deitu du parlamentuak. Horretaz gain, Ukrainako inbasioaren ondorioz galdetuko diotela gobernuari azpimarratu du. Eta bukatzeko Euskal Herria irratiak Rafa Sainz de Rozasen aipuan nabarmendu du eta horrela dio. Osasun mentalaren arreta normalizatua ezarri dugu espetxean. Eta orain ikus dezagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpena zein den. Gaur astelena hego-ekialdeko haizeak temperaturaren igoera bultzatuko du. Maximoak 10 eta 13 gradu zentigradukoak izango dira eta kostaldean 14 eta 15 gradu zentigradura hurbilduko dira. Goizean hodeitza saretuagoa egongo da eta ostarteak ailenduko dira. Baina egunak aurrera egin ahala hegoaldetik hodei gehiago agertuko dira eta arratsalde gau partean barnealdeko zenbait lekutan tantaren bat bota dezake. Asteartean giroa motela eta euritsua izango da batez ere egunaren lehen zatian. Mendebaldean goiz-goizetik egingo du euria eta goizak aurrera egin ahala euria ekialderan zabalduko da. Arratsaletik aurrera mendebaldetik ekialdera atertzera egingo du eta egunaren amaieran ostarteak irekiko dira. Elurkota 1000 eta 1300 metro inguruan egongo da, hegoaldeko haizea ibiliko da zakar kostaldean, frontea igaro ala mendebaldera egingo du, baina kostaldean oraindik harro ibiliko da. Temperatura maximoak ezer gutxi aldatuko dira eta minimoek aldiz gora egingo dute.
Gaurkoan beste behin platora Patxi Urrutia etorri zaigu gurekin hitz egitera eta gaur egungo gai ezberdinak jorratzera, ez? Kaixo, Patxi? Kaixo, egunon. Zer moduz daude? Oso ongi. Ongi. Ongi ere bai, ongi. Gerra zantzuak ez diren ere begarritaraino iristen, oseak urrun daude. Eta askotan, bakotxe bere ere egiten digu eta ez gaitu kezka gehiagirik egiten. Zeren, urrun zaigu, baina, arazoa hor dago eta horrire konponbidea ematen laguntzeko presteko behar dugu. Badakigu Davide guztitan entzuten ari garela gerrarena, ez da, Patxi, baina, zuk zeo zer ere bai izango duzu esateko, ez da? Bai, ezke badirudi orain monologo bat dela bakarrik hemen, gerraren inguruan eta irrati eta Davide guztiak horri buruz ari dire, horrek kristuin garrantzia daukala, inork ez du ukatzen halko. Baina badaude beste gauz batzuk ere, zenbait erran behar ditugunak, beraiek gauzoiak egin dituztenak nahi dituztelako gordetu hemen gertatzen denaren inguruan, hor dugu borboiaren itzulera, hor ditugu Afrikatik edu diren 100 beltz horko alambresian saltoka eta zaurituak, eta beraien nolabaiteko hiri amestua harrapatu nahirik. Hor ditugu Mikel Zabazarekin gertatu dena, martxoa 3 ganden astean izan genuen Gasteizko sarraskia gogoratzerakoan, eta baditu bertze gauzak, bazterrien uzten ari direna, baina uste dut garrantzia handia daukatenak, eta horiek ere ezin ditugu ahantzi, eta uste dut hori ere garrantzia eman behar digula. Eta Patxi, zergatik uste duzu baztertzen direla gauza horiek ez eta Davidetan bakarrik gai bat lantzen dela gehien bat? Segunta, badakizu gerlan lehenbiziko galtzailia egia dela erraten dute, ez? Eta hemen ere, gezurra antolatu behar dute gerraren inguruan, eta momentu honetan nik uste dut, propaganda pila bat eginez lortu dute nolabait ere iuntetzea beraien interese gerra baten emaitzeekin, eta horra diren hasten horren inguruan, eta beren sensibilitate, bakearen aldeko sensibilitate bat agertu nahi dute, baina beste aldetik ikusten dugu beste 50 salsetan sartu direla, eta han ere jendea hiltzen ari dela eta nola gainera, ez? Propaganda eta gero munduan nahi dute leku privilegiatua da, azken finean hemen dauden gerra eta borroka guzien arrazoia edo zerbait laburreran ez hori errateko da, gerretan pobreak hiltzen dira aberatsak gehiago aberasteko. Eta horretan sentimentoak sartzen gaituzte, Daviden bitartez, publizitatearen bitartez, erranez nola, gaurko egunean ja satanizatua dago Yeltsin. Ez diot nik garbituko, ezin delakoz garbitu. Baina badaude bertze zenbait ere zergatik, bera norekin nahi de borrokan. Edo, ze pasten da horrez dago? Porque horrez dago ez dirudi, bakarrik hiltzen dituzte rusiarrak. Eta gainerakoak, zer pasten da hor? Gerlan zailtasune balime dituzte, hauek lurroi dena konkistatzeko edo, ze pasten da horrez? Ni uste dut, hor nahi gaituzte on eta txarren dinamika hortan sartu, beraien etekinak azkenean atratzeko, eta azkenean erran dut, Yeltsin ez da nire gizona inondik ere, baina alata guztiz ere, horri buruz bakarrik ari dire, dene satanizatzen dute. Ez dut errain ez baina zertaz hasi de gerra ere, zertaz izan da hor, azken finean lehengo akordio batzuk, Belgradoko akordioak hautsi dituztelako Amerikarrak, eta Amerikarrak ari zirela OTANen bitartez, Errusian sartzen ja. Lehen Kuban gertatu zen modura, orai ere Amerikarrek ari dire sartzen, Errusiako mugaraino ez, eta ez du justifikatzen. Baina nahi dut logiketan, logika batean nork egiten duen, kontutan hartzen badugu batzu dire honak eta batzuk dire txarrak, eta aski da. Eta hemen gerra kanpora, baina lapur guziak hor daude. Begirazazu, gaur berriz ere elektrizitateak prezioak hausten ditu. Zertaz? Zer arrazoin dago prezioak igotzeko? Ganden urtean 3.000 milioi etekin izan bat zituen Iberdrolak. Zerrai dire, zerrai gara. Gero guk posizionatzen unekin justiziaren alde da Iberdrolari dena kendu.
Dena kendu, inbasio izan beharko zen Iberdrolaren bulegotan. Berai hor dagoen dena eskuratzeko herriari emateko, ez? Baina hortan ez gara sartzen. Gerraren arira, Patxi, zuk adibidez zer uste duzu errefuxiatuei buruz orain egiten ari dira, esaten ari dira ez Davidetan eta babestu behar direla Ukrainiako errefuxiatuak, baina aldi berean munduko beste hainbat herrialdetan badago gerra ere bai. Uste duzu ezberdintasun bat dagoela beste errefuxiatuekin eta Ukrainiako errefuxiatuen artean, eta zergatik? Ikeragarria. Zergatik? Batzu diri xuriak eta bertzeak dire beltzak. Eta horrek ere badu zer ikustekorik. Azken finean estion errandut, gerren atzean beti negozio zeudela. Eta segunta negozioa norendako den, holako jarrera gero hartzen duzunez. Hau, kristoina da gertatzen ari dena, inbertze errefuxiatu badaude mundu osoan. Eta ez diete puñetero kasuik egiten. Kusten genituen hori dela urte pare bat edo hor, Europa erdialdean nola ibilki ziren, logian, lurrean, gaizki jantziak, gaizki janak, inbertze errefuxiatu. Horiek estali zituzten berri bezala, telediaretatik kendu zituzten, eta desagertu dira horrelako arazoak, baina munduan badaude milaka. Sirian bakarri badaude 4-5 milioi errefuxiatu. Hainbertze lekutan ez, saharauiak, palestinarrak, hor daude denak. Eta orai gure bihotza sensiblea, erabat sensiblea, minduta dago Ukrainiakoa ikusita. Baina bostaxola saharauekin gertatzen ari dena, eta hori Espainiako erregeak eta Espainiako presidenteak eta dute errua, erru nagusia beraie dute horren inguruan. Horren inguruan, hemengo presidenteak ez du zerten. Gizon ona, zintzoa bezala gertzen da. Ez zu baduzu arazo bat errefuxiatuekin. Eta errefuxiatu horiek saharauiak dira. Eta horiei zuk kendu zenien beren lan eremua, beren bizi modua, beren bizilekua. Eta hori xili zaude orai ez. Uste dut hor badaudela, hainbertze hausnarketa egiteko eta hainbertze gauz konpontzeko eta zuzentzeko. Baina estion errandut, ez gaiteztela xoroak izan. Gerra honek baditu interesak eta gerra honek baditu irabazleak. Eta ez dire irabazleak fuskoakien horra direnak tiroka ez. Irabazleak dire buklegoetan erabakiak hartzen ari direnak eta negoziatzen ari direnak arman erosketa eta salmenta, edo beste tresnen erosketa eta salmenta. Behirazazu, errefuxiatu hori denei babesleku bat emateko oso horrexi izango zen. Europar herrialde guziak, venga, aeskote, behar den diru guzia jarri, eta hor, hilebete batez denek izin zuten leku bat babes bat loiteko eta hotzik ezpasteko. Baina, hori ez zai interesatzen. Pobreetaik behar dute beraiek eraman, eta nonta pobrego den jendea gero terresa okeltzen dizkaten dituzten pixerrak. Uste dut oso egoera miserable batean gaudela, begirazazu. Adibidez, Zabaltza, Mikel Zabaltza, eman zutelaik, gantzen bere ama galdeitera non zagoen bere seme berri bazuten, zerretzen busken objetos perdidos. Hoxe da, Europarrak erraten duena. Arrapatu zazuzuk hor, zure nire eskubide baten bila nabilela, baina beraien interesen bila nabilela, gordon buru belarri sartu behar du berei laguntzera. Horren demokrazia da. Eta ni uste dut, baditugula inbertze arazo hemen konpontzeko borondate gutxi eta zintzotasunik batrez. Horren arira, Patxi, orain Mikel Zabaltza onartu dute ez biktima bezala, orduan hori zer uste duzu horri buruz, aurrera pauso bat izan daiteke? 40 urte pastu behar izan dira, onartzeko. Persona bat denek dakiguna torturaen ondotik hiltzela, onartu izatea, eta ez gainera Madrilen, bezigen eta erkidegoan. Uste dut oso importante izan dela, oso importante izan dela, azken finean erakusten duelako, borrokak ere ordaindu egiten duela, nahiz eta prezio oso karioa izan, ez? Eta alde horretatik oso konten, gehien bat gere familiengatik eta importantea da, oso importantea da. Baina zuk ulertzen duzu, denek jakitea, hor baiketa bat izan zela, ereilketa bat izan zela, nork egin zuen, eta deus ez gertatzea. Eta horrenik ez dute epaitu. Bueno, zer da hau? Gero, horiek etorriko zaizkigu guri hitz egiten zer den violentzia. Nork irabazi behar duen gerra. Zeintzuk diren, baina zuek nor zarete.
olako gauzetan sartzeko. Zuek zarete hemengo gizonik arriskutsuenak, ez? Hortxe dugu bertze gai bat ere, orain mugitzen ari dena, eta gainera asteunten ospatu genuen urte hurrena, da Gasteizko martxoain 3an gertatutakoa. Sarraskia izan zen, gainera langileen kontrako sarraski argia. Bilduta zeuden eliza batean, eta sartu ziren tiroka deitzituzten 5. Hor noizin behar da justizia? Ze pasten da hor? Ze pasten da hor? Horai memorial bat egin behar dute eliza hortan dirudi. Baina, ari dira nolabait ere indar ofizialak horren lanean. Eta mugimendu horren arduradunak edo buruan atxiki dutenak eta Gasteizen mantendu duten horren memoria, horiek baztertu nahi dituzte. Da beti ari gara gai berdinetan. Guri erraten digute zer egin behar dugun, eta gero beraiek heldu direki beletik aprobetxatu. Lehen hemen erraten zen, Gerra Zibilaren ondotik, zenbait aberastu egin zirela, zerengatik beren tropen gibeletik beren kamionak aten ziren. Puske biltzen, berak gordetzeko. Gerra guziak eta movida guziak horrelakoak dira. Beti badaude batzuk, borrokan nahi direnak eta bertze batzuk kamionak gibeletik ekarrita, horrak biltzen dituztela puskek. Eta Patxi, uste duzu, zuk aipatu zunaren arira, adibidez Mikel Zabaltzaren kasuan edo Gasteizeko martxoak 3aren kasuan, uste duzu aurrerago egoera hori aldatuz joango dela eta hiltzaile kasu honetan edo hau egin dutenek modu batean edo beste justiziatik pasako direla edo zer uste duzu gertatuko dela kasu hau mota hauekin? Zoritxarrez, ez zaioki guk nahi dugun erantzuna emango, edo beharko luketen erantzuna emango. Baina beti hor izango da, beti arazoi hor izango dute konpondu gabe eta tarteka pausotxo batzuk emango ditugu. Baina importanteena da memoria gordetuko dugu eta gure historiak hor izango du hor gertatutakoa eta hori baliotuko du hurrengoetan horrelako gauzak ez gertatzeko. Hoi da gure asmoa eta hoi da gure esperantza ere, eta uste dut, egiten halko dugula zerbait, azken finean memoria galtzen duen herri batek desegitera deituta dago, eta guk ez dugu gure herria desegitea inondik ere, eta hortan segituko dugu. Bestalde, Patxi, hasieran aipatu dugun bezala, oraintxe bertan hedabide guztietan entzuten duguna da Ukraina eta barkatu eta Rusiaren arteko gerra, ezta? Beste albiste bat atera dena eta igual oihartzun handiegia izan ez duena, Borboiaren iruzurrek, iruzurrak ez dituzte ikertuko, eta dirudi artxibatzen dutela ez, kasua. Zer gertatzen horrekin? Begira, aspaldi hona ginen hemen gainera salatzen erregearen errealitatea ikusten zen zerbait, baina jendietzen ausartzen horren inguruan hitz egitera. Lotsagarria, erren nahi dut, lotsagarria berak egin zuena, lotsagarriagoa gehien bat gaurko politikariek egiten ari direna eta hor bereziki PSOEren jarrera, PSOEren jarrera. Baina nola babestu dezakete lapur bat, jakinez lapurretan ari dela, jakinez ez duela deus arrisketu dakienek, baina nola babestu daiteke horrelako zerbait? Hoi eske ez da personare, hoi da, ez hoit ez bera babesten dutenak ere. Kudeaketarako omen dago, zuk usi duzu rai, uni buru zerbait erraten, horrei gerra baite, Rusia ez bestea, Ukrainiari buruz. Ez da, monigote bat, dirutza eramaten du, eta eramaten duen esaskitaino lapurtzeko baimena ematen diote. Eta gainera ez omen du lapurtzen. Baina, ze gizarte da hau? Ze gizarte da hau? Errege batzuen kartzelian egon, edo bestean, sistema kartzelario denetako aldatuta egun batzun. Baina, hoi, Borboia horrela ibiltzea, eta oraikoa, zerengatik horren dirua nola gambar du? Horre baditu inbertze diru. Baditu, hor, gutxi batzu bakarrik agertu dira, eta bertzeak estalita dauzkate denen artean. Baina askoz eta askoz zerengatik, iruzurra, 50 milioiko iruzurra egin zuen 4 urtetan. Eta segonda beste 36 urtetan zerura beire. Pesatzen alduzu, bera segitu duela bere lana egiten. Eta gaina inbeste zor ordaindu dizkate estatu gradu denen artean, ordaindu dizkagu.
da oso gogorra, bidezazu, horrela antolatua dagoen herrialde bat, ez da inoiz demokrata izaten al. Demokratain antza izan dezake, baina ez du inoiz demokrata izaten al, zerengatik, lapurretan eta indarkerian oinarritu edelakoz bakarrik, eta gezurrean. Eta iruzurren eta lapurreti buruz ari garela, Espainiar estatuan, politikan, asko gertatuen gauza bat da ez, politikan iruzurra. Oraintxe bertan, PPn krisialdia dago iruzur kasu batengatik, berdina gertatzen ari da orain Navarra Suma, hemen Nafarroan. Zer gertatzen ari da, Patxi? Gertatzen ari da, hemengo demokrazia, azken finean gezurrak agertu egiten dira. Gure maestro beti erten zakun, lasterrago nabaritzen zela, ezagutzen zela, gezurti bat emaingu bat baino, ez? Eta hemen ere berdin gertatzen ari da, azken finean beraien gezurrak agertu egiten dira. Begiratzazu, hemen eman den iruzurrik handiena izan da lan laboralaren aldaketa horretan, ez? Zeren, horre planteatu dutena, zen, aldaketa bat izango zela, baina lau enpresario etorri ziren, erantzuten hau hola, eta Espainiar guzien botuak ez zuten deus balio izan, zerengatik azken finean, PSOEk aldatu egin zuen berehala, Espainiar lau enpresarioei arrazoi emateko. Eta gara, hau da gogorra dena, pentsatzea herrialde batean, erten duzulezu demokrata dela, eta zuk erabakitzen duzula, gero heldu da gori Goizarri edo ez da zein enpresarioak, eta nola enpresarion buru den, eta horrek erabakitzen du, eta gara, hasten direia ministro guziak, guk ezin dugu oken kontra egin. Baina zer da, nor da hemen erabakitzen duena, zuek enpresario batzuk edo herriak. Eta karo, horretan daude gauzak sartuak eta gertatzen direnak, hoi da, demokrazia izango litzateke, hoiek erabakitzen duten, hoi egiten da, eta punto, jende gehiengoak erabakitzen duena. Baina, karo, ez kontrolatu behar dute, zerengati beraien negozioak kapora. Begira, krisian omen gaude. Banco Santander 7.000 miliones, 7.000 milioi euro irabaziako ite batean. Baina hau zer da? Hau zer da? Eta karo, erraten duzu, ez demokrazia bat dugu. Nola izin dugu demokrazia? Hainbertze jende ezin biziz dagoen eremu batean, non bankoak horrelako etekinak, eta non politikari babesten dituzte irabazioiek, zergatik irabazioiek, zerga batzuk izango balira, edo neurri batzuk politikoak onartuko balira, orden erabat desberdin izango zen, ez? Eta kaso hauen aurrean, Patxi, zer egin dezakegu, zer egin daiteke? Beti bezala erne izan burua, solastu, mugitu, eta guk ere, beren puntutik ere, ekarpen batzuk egitea, alde batetik informazioa, bertzaletik mobilizazioa, eta beti aurrera segituz, eta inoiz ez onartuz, eta jakin gainera, diruarekin irabazi behar dugule, baina diru ez dela importanteena, hemen importantea dira, jendeen ongizateak, jendearekin solidario izateak, gerrak desagertaraztea, presoak etxera etortzea, porque badaude inbertze eta inbertze preso, oraintxe badugu oraintxe preso berri bat ere, González, Euskalduna, hor Polonian edo preso daukatenak, beraien ideiak ez zizketelako gustatzen gehiegi, Ukrainiarrei, edo Poloniarrei. Eta horren inguruan gainera isilune bat badago, eta hori denak hor denean behar dugu egon erne, baina ezin duguna da gehiengoaren alde atera, zerengatik horrelakoetan beti satanizatzen duten norbait, eta Saddam Hussein, behezazu ze astakeri izan zen, Saddam Hussein hiltzen ikusi genuen. Nola daiteke erakustia nola zintzilikatzen zuten Saddam Hussein? Horiek dire demokratak, betiko onak, betiko zintzuak, horien kontra hor erni izan behar dugu, eta beti ikuspuntu kritikoa gauz guzien inguruan, eta gehien bat, podorea bere interesen alabera erabiltzen dituzten argudioa baztertzerakoan. Patxi, honekin bukatutzat eman behar dut gaurko elkarrizketa. Kusi duzu gai importante asko badaudela, asko gainera lantzeko. Hori da, egia da. Orduan urrengo astean jarraitu beharko dugu, ezta? Gustora gainera. Oso ongi, orduan urrengo astea arte, Patxi. Eskerrik asko. Aio.
Eta orain ikus ditzagun gaurko Iruñerriko udaletako albisteak. Antsoaingo udaleko bozeramaileen batzordeak udaltalde guztien adostasunarekin Errusia-Ukrainari egiten ari zaion eraso militarra arbuiatzeko Nafarroako parlamentuan onartutako adierazpen instituzionalarekin bat egitea onartu du. Eta horretaz gain, martxoaren 9-tik hasita eta ekainaren 8 arte, asteazkenero, parte hartzaileen gaitasunetara egokitutako hiri ibilaldiak egingo dira. Ibilaldiak goizeko 12-etatik ordu batak eta 4-denetara izango dira eguneko zentro komunitariotik. Iruñeko udalak eta Nafarra Ateneoak Iruña hiriko 16. nazioarteko poesia saria antolatu dute aurten eta lanak aurkezteko epea zabalik dago apirilaren 30-eko ordubiak arte. Lehiaketa 2 hizkuntza modalitatetan egingo da gaztelaniaz eta euskeraz eta bakoitzak 3.000 euroko saria izango du. Epaimahaiaren erabakia ekainean jakinaraziko da. Bestalde, Nafarroako Antzerki Eskolak irrizikloren edizio berri bat hartuko du martxoaren 9-tik apirilaren 6-ra, Iruñeko udalaren eta NTR-en programa bat formatu txikiko eta euskarazko 5 antzerki proposamenekin. Humorea eta komedia, familia harremanak, heroiak, politika edo musika bezalako gai anitzetan, Iruñeko agenda kulturaleko ziklo tradizional baten ezaugarriak dira. Emanaldiak asteazkenetan izango dira arratsaldeko 7-tan eta sarrerak 5 euroan izango dira lehiatilan edo webgunean. Horretaz gain gazteen etxeak astelehen honetan martxoaren 7-an irekiko ditu, martxoaren 12-an eta 13-an Iruñean ospatuko den Rubik Iruña Open Kuboen txapelketa ofiziala prestatzeko tailer baterako izen emateak. Saioa iniziazio mailakoa martxoaren 11-an ostiralean izango da, gune horretan bertan eta 12 eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta dago, buru hausgarri hau konpontzeko teknika eta algoritmo ezberdinak ikasi nahi dutenei. Eta bukatzeko Iruñeko udalak emakumeen nazioarteko egunaren ospakizunean, egunero karrerekin eta ibilbide pertsonalekin gizartearen aurrera bidean laguntzen duten emakumeak aintzat etsi nahi ditu, haien ekarpenak garrantzia ikustarazteko. 3. urtez jarraian, bihar martxoak 8, udalak bere ibilbideagatik garrantzitsuak diren 7 emakume omenduko ditu Kondestable jauregian, kasu honetan ikerketa zientifikoan, praktika medikoan, unibertsitate kudeaketan, kirol egokituan, enpresa lidergoan, ekintzailetza eta ekonomiko eta sozialean eta genero aurreiritzien aurkako borrokan. Gaurkoan kaotiko musika taldetik Xabi Aldaz etorri zaigu platora gurekin hitz egitera. Kaixo, Xabi? Kaixo. Zer moduz zaude ongi? Ondo, hemen. Plazer bat hemen egotea zuekin. Berdin. Disko berriaz berbatzen, ondo. Oso ongi, plazer bat gure hau. Bueno, konta iguzu pixka bat, Sin Filtros diska atera berri duzue. Konta iguzu nolakoa da egin duzuen lan berri hau? Bueno, lan berri hau, kaotikoren hildo berdetik jarritzen dago, ez? Daukagu gure esentzia hori koro askorekin, melodia askorekin, eta baita ere gure gitar afilatu horiekin. Gauza da, egin dugula disko honetan da, pixka bat, barietate gehiago sartu estiloetan, ez? Disko honetan entzun dezakezu abesti geldiak, baina baita ere oso azkarrak, orduan. Dago pixka bat, barietate hori gure estilo barruan, eta hortik, ja harago joan gara baita ere, eta abesti pare batean, sampler pare bat sartu ditugu, ez? Pixka bat, ezberdintzeko zerbait, eta, bueno, gure esentzia galdu gabe, baina bai dagoela barietate asko, ez, disko honetan. 11 abesti egin ditugu, eta hori, denetarik entzun dezakegu. Oso ongi. Eta noiz eta nola hasi zineten disko honekin lanean? Bueno, disko honekin hasi ginen, desgraziaz, pandemia garaian, eta pixka bat ikusi ondoren luzerako zijoala gauza. Ze hasiera batean geneukan, geunden bira baten barruan, ez, Aprende Belentzia bira barruan, eta 7-8 hilabete
genuenean ja Bizkarretan diska horiekin jira egiten, pasatu zen movida guzti hau eta ez genekien hain luze izan beharko zenik, orduan besatu genuen, denborarekin ja egin beharko gunela disko berri bat, eta hori ibili gara azkeneko urte hau J Fuego lokalean kontzertuak ezin genituen eman, orduan esan genuen zerbait egin beharko dugu, ezin gara ezer gabe berriro atera errepidera, eta orduan besatu genuen diska berri bat egitea, eta horrela landu da. Bai, pixka bat, horren arira, Xabi, zuek, kontatu guztera intxe pixka bat, baina nola bizi izan duzue musika talde bat izan da, nola bizi izan duzue pandemia? Bueno, jende guztia bezala, hasieran pixka bat harritutak, ez, ze movida handia ari zen montatzen, eta gero ja, kultura mundua eta hosteleritza bezalako mundua asko sufritutu izan dugu, ez, kontzerturik gabe, azkenean gure ingresu parte handi bat hortik dator kaotikon, eta laguntzak ere eskasak izan dira, eta izan dugu sorteak, guk aurrera atera dugula nola hala, baina talde asko ez dute sorte berdina eduki, eta igual atzean geratu dira. Gero pertsonalki pandemia izan da pixka bat arraroa, nire lehen urtean adibidez egon nintzen nahiko ondo, hori ez, nire buruarekin, nire gauzak egiten, aspalditik ez nituen gauzak egiten, azkenean musikarekin beti ibili gara J Fuego gelditu gabe, eta lehen urtea nahiko ondo ez, komila tartean esan da, baina bigarren urtea izan da pixka bat agobioa, naiz eta diska prestatzen egon oso gustora, baita izan da kontzertuak hasten gara, ez, orain berriro kantzelatzen dira hasten gara, orduan izan da pixka bat egoera bat tensionatua, ez, orduan, esango dizut, ibili garela ondo eta gero baita ere gaizki, baina, holako gorak azkenean ez dira erosoak inorrentzat. Baina, azken finean, zuk esan bezala ez ja, pandemian musika talde bati edo aipatu bezala tabernei ez, hainbeste denbora bai uste kentzen ezakizter, pisatzen du ez, eta bereziki mentalki. Bai. Azkenean nabari du pixka bat, hori ez, beti izan garela azkeneko tximuak ordez, orain uzten diegu, orain ez diegu guzten, edo aforoak, edo maskarilla, eta, ulergarria da, azkenean zen osasun egoera larri bat, eta gauz batzuk onartu behar ziren horrela zirelak, eta egin behar zirela, baina, garo, kontzertuek movida, ematen genituen kontzertuak, eman ditugun kontzertu gutxiak, izan dira eseritak, limitazio askorekin, eta azkenean hori ez da erosoa, ez da taldearentzat, ez da jendearentzat horrela mantentzea eserita, batez ere gure estiloko musika eta kontzertuetan. Eta izan da deserosoa aspektu askotan, ez? Gero ere, zerbait ona begiratzeagatik, diskoa lantzeko eduki dugu denbora gehiago, eta baita ere, bakoitza bere buruarekin ondo aurkitzeko ere, ez? Hori da. Diskara bueltatuz, Sin Filtros diskan, aipatu diguztu pixkat abestiek zer ezaugarri mota dituzten ez, eta aldaketa batzuk egin dituzela ere, orduan nire galdera da, Xabi. Zuek hasi zinen denean diska prestatzen ez egiten eta prozesu guztiarekin, ze helburu markatu zenituzten edo zer nahi zenuten izatea diska hau? Hasiera batean diska hau pensatu genuen argia eta transparentea izatea ez, batez ere guk egin dugulako dena ez, musika letra gehienak, letra pare bat laguntza eduki dugula ez, baina zengo dugu bestela gero handoren dago, baina da dena grabatua orain dela urte asko garatzen zen moduan, dena naturalki, ez dago zer, ez dugu gaina produktorerik erabili, beti izan dugu produktore laguntzaileak diskoetan, ez, Triku, Betagarrikoa, gero Sozialkolikako Jimmy, edo Aritzarregi, baita ere lehen berekin garatzen genuen diskoak, eta hontan nahi izan dugu pixka bat aldatzea dena, soinua, estudioa, eta baita ere lan egiteko modua, orduan guk lokalean zoritxarrez ordu asko genituen sartzeko, kontzerturik ez zegoelako, eta ibili ginen tope guk egiten dena, eta guk nahi genuen soinua bilatzen, eta gero grabatu dugu Pascal Etxepararekin, dela gure zuzeneko teknikaria, hori parralden dauka bere estudioa, eta ibili gara abendu bat urtarrilean dena grabatzen, eta pixka bat enredatzen. Osongi. Eta dioz, prozesuan, zer zailtasunei egin diezue aurre, eta bestalde, ze momentu berezirekin geratzen zara? Zailtasunak eta beti daude, ez azkenean denboraz justu ibiltzen gara beti, zati, da aspektu horretan gara bastante desastre, ez?
beti nabari du egiten dugula lan hobeto presiopean, orduan beti uzten dugu gauz asko azkeneko momenturaino, naiz eta urte guztiago lanean, gero bukaeran ja zerbait matizatzeko gauzetan eta beti joten zaigu eta beti presak ibiltzen gara. Baina momentu honak denak, azkenean da prozesu bat, bizia bezala, jaten zarela konposaketak egiten, gero lantzen, gero lokaleko ordua, momentu txarrak ere onak bihurtzen dira, zeta esatzen duzu, sufripentu hau zertarako balio izan du, orduan gero ateratzen denean dena, eta ikusten duzunean emaitza sentitzen zara beteta, eta txarrak ere izan dira, azkenean pandemia garaian ez dira onak izan denetarako, baina azkenean alde hona begirate behar duzu eta hortik ateratzen dituzu zure konklusionak. Eta Xabi, esango zenuke, hasieran igual, ez dakit, markatutako edo pentsatutako espektatibak bete dituzuela, orain diska amaitu duzuela? Bai. Espektatibak beti dituzu altu jarritak, azkenean, zuk lan bat egiten duzunean, edo abesti batzuk egiten dituzunean, alen eta hobeto egiten dituzu eta zuk uste dituzunak hobeto joango dira diskan, azkenean genituen igual 20 ideia, baina azkenean 11 hartu ditugu eta uste genituen 11 horiek dira hoberenak, Gero da gauza bat, supersatzen zu gauz bat, eta agian gero harrera beste bat da, gero agian jendeari gustatzen zaio edo ez. Baina, espektatibak beti ditugu goran, horretarako egiten dugu musika, gure musika momentu horretan ateratzen zaizuna, momentu horretan zuretzat hoberena dela, eta ez dugu ezer egiten derreien osaten den bezala, Beti lantzen dugu asko ideiak eta saiatzen gara behintzat oroar dena beteta gotea. Kontatu diguztu hasieran pixkaz ezaugarri hori dituen diskak, zein helbururekin ez, eta orduan horregatik, hortik ateratzen da Sin Filtros izena, ez zergatik, diska honetan filtrorik gabe ez, nahitzen duten erakutsi zuen musika. Bai, dira beste garai batzuk, Gauzen garai bat orain atzean, erabiltzen zela grabaketa munduan, gauz digital asko, denborarekin joten zela akorde, baina baita ere galtzen zen esentzia hori naturala, eta musika munduan, azkenean gu gara betiko rock talde bat, entzun dugu betiko rock musika, eta nahi genuen berriro ere dinamika hori berreskuratzea, eta musika zuzenean entzutea, eta sentitzea hor dagoela, entzuten duzu diska, eta dago dena superpresente, oso dinamikoa da dena, eta horrez gain, letrak ere, hitz egiten dugu, beti bezala, guri gauzak, ez ezkigun gauzak gustatzen, idazten ditugu edo kritikatzen ditugu, edo gure bete beharra da rock musika talde bat bezala, gainera hemengoak izan da, buruak astintzea, eta pentsaraztea jendeari. Hor dago Sin Filtro izena. Orduan, Xabi, ikuslari pixka bat zer mezu helarazin nahi zenieten Sin Filtroaren filtrori gabeko ezaugarri hori? Bai, azkenean mezua da, hori ikustaraztea, nola den gure musika, nola den gure mezua, eta jendeak ere bere burua pensaraztea, pixka bat hola Sin Filtros, ikustea gure transparentzia, eta nola ikusten dugun mundua, musika mundua, edo gure inguruko mundua, eta hortaz jendea ere ohartzea nola den gure ikuspuntua, eta agian horrekin bererien burua ere pensaraztea gauz batzuk nola diren. Oso ongi. Pasaden asteburuan, turrearen ez lehenengo kontzertua egin zenuten, zer moduzkoa izan da holtzetara buelta? Emozio askorekin azkenean ibili gara hori Gernikan eta Donostin, bi aretoak sarrerari gabe, sarrerak agortuak jarri genuen karteltxoa, eta kriston giro polita, emozio berriak azkenean saletan egiten den atmosfera hori ez da jaialdi erraldoietan egoten, eta horrela bueltatzea pandemiaren ondoren, tea onditik esan dezakegu izan dela Egia da, gonginela abenduan jotzen Gasteizen, hor Buesarenan, Lapoiarekin eta Drogasekin eta Zerbeza Suizida taldearekin, eta jende nuen txirrinta hori, ze izan zen gutxi gora bera normaltasun batean, baina oraingoan ja forori gabe, maskaria bai, baina taberna irekita, eta hori dena izan da oso emozio handiko kontzertuak. Aipatu diguzu, soldauta egin zenutela astunetako kontzertutan, orduan esango zenuke jendearen harrera oso nahi izan zela eskertu duzue.
Bai, eta diskoaren harrera ere oso ona da, ez? Naiz eta kritika profesionala, naiz eta inguruko jendea entzun duna, harrituta azkenan, ez? Daukan freskura eta dauzkan baritate askoko abestiak, eta eta jendea kontzertuan baita hori, kristona, ez? Kriston giro polita, desfase polita, eta hori gustatzen zaiguna, ez? Rock munduan giroa gotea. Hori da, garrantzitsua. Eta asteburu honetan, larun batean, martxoaren 12an, Tafallara joango zarete, ezta? Orduan zer espero duzu kontzertu horri buruz? Tafallan egon gara ja aldi bat baino gehiago, eta Nafarroan beti izan dugu harrera oso ona, ez, kaotikok. Zesan behar dut, ni txarrikoa izan da, oso harro, ez, herrialdeaz. Eta, espero dugu jendea berta ere divertitzea gurekin, konexioa egotea beti bezala, eta gu gatelako gara eszenatokira, holtz gainera, dena matera beti bezala, ez. Hengo dugu repertorio nahiko elegantea, luzea, ez, disko berri orkesten, baina baita ere gure abesti mitikoak jotzen, eta izango da show elegantea. Orduan, esango zenuke, Xabi, orain turra hasi berri badirudela, antza hona daukala turrak esan nahi dute. Bai, azkenean itxura daukagona, ez, ditugu orain sala pilo bat, hasten gara orain Euskal Herrian, ez, hori, egon gara Gernika, Donosti, gero ostiralean gaude Amurrion eta larun batean Tafallan, baina gero ja egiten dugu saltoa Espainiar estatura, eta hor ibiliko gara toki askotan, ez, Zaragoza, Toledo, León, Zamora, Murtzian gero ere joaten gara Kataluniara, ditugu Lleida eta Barcelona, gero ere daude jaialdi gehiago udaraldea, baina dugu bastante dena beteta. Usten gaituzte behintzat, dena ondo dago. Momentuz bairu bai ez. Bai, nabaridu bai. Zeharrera mota izaten duzu Euskal Herritik kanpo? Ona ere, kultura, rock kultura hemendik kanpo ere pilo bat dago, ez? Eta batez ere toki batzutan gehiago bastatzutan baino, baina guk izugarri harrera hona dugu adibidez Madrilen, gero Katalunian ere, Leonen, Murtzian, egoten garen tokitan beti dago oso harrera hona, ez? Batzutan gehiago bastatzutan baino, baina beti harrera oso hona. Eskertutak beti entzulei. Eta zuk, Xabi, zer espero duzu Sin Filtros diskaren turrari buruz? Ni espero dut, ja pertsonalki hitz egiten, dena ondo joatea, ez, joaten den bezala orain arte, eta disfrutatzea, ez, nik azkenean musikari bezala, beti esan dut, disfrutatzen dudan bidartean, egon ezela errepidean, eta ez dena toki gainean. Unen batean, eta espero dut sekula ez gertatzea, ilusio hori galtzen badut, utziko dut, ez, baina ez da kasua, eta nik espero dena da horrela beti bezala jarraitzea, ez, indartsu gogoekin, naiz eta batzutan agian zailagoa da, momentu guztiak bizian ez dira denakonak, baina kostatzen bada ere, beti hor egotea tope, ez, eta jendearekin jarraitzea, jendea ezagutzen eta jendearekin ondo pasatzen. Oso ongi. Eta kaotiko bezala, zer espero duzue, hurrengo hilabetetarako imaginatzen dute hontan zentratzea, ez? Eta aurrerago etorkizunerako nola ikusten duzu kaotiko edo? Hasiera batean, komentatu aldi bat baina gehiago, ez? Kaotiko lehenengo urteetan beti espero duzu, luzera begiratzen duzu. Orain ja 22 urte ondoren begiratzen duzu gehiago momentuan, ez? Eta egunerokoan basatu gauz guztiak, ez? Hasten gara gira hau, ikusten dugu urteko gira, ez? Eta gero, datorrena dator, ez? Beti pixka bat ez dugu planteatzen hemendik 3 urtetara, 4 urtetara zegiko dugun. Agian hurrengo urteko gauza, ingo dugu bira hau, eta gero, ziurrezki, egingo dugu zerbait 25 urte horrenean, baina ez da ez dugu mira oso luze jartzen, ez? Azkenean ja urte asko dira, eta utxinaka jonda hobeto jaten da gauza. Ordan momentuz, egunerokotasuna bizitzea, ez? Eta horreago ikusi beharko. Hori da, egunerokotasunean egotea, disfrutatzea kontzertu guzti hauek, eta jarraitzen dugu lokalean baita ere, gero ideiak berriak egiten baita, ez? Azkenean gu talde bat gara, eta ez gara sekula gelditzen konposaketez edo gauzak egitez talderentzat, ez? Dedikatzen dugu eguneko ordu pila taldeari, azkenean gure bizitzako gauz garrantzitsuena komila tartean lanari dagokionez esaten, eta hor, iritzen gara kontentu hori egiten eta horrela jarrituko du. Oso ongi. Elkarrizketa bukatzen joateko, Xabi, zeo zer gehitu nahi baldin baduzu, berri hori emate dizut txanda. Eskerrik asko nuntza gonbidatzeagatik, eta taldearentzat plazer bat, ez?
Xalok Telebistan hemen egotea, zuekin, tertulia honetan, elkarrizketa honetan, da super gustora, eta ez, mila esker. Bai, Xabi, eskerrik asko zuri etortzagatik, eta pixka bat iriskaren gauza guzti hauek gurekin konpartitzagatik ere, bai? Eskerrik asko zuei ere. Zer moduz bira ez da, espero dut hori oso ongi pasatzea eta disfrutatzea. Mila esker. Bueno, gero arte. Are. Eta hau izan da guztiak gaurkoz, eskerrik asko beste behin zuen arretagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.